kutxen legeak, PNV, PPk eta PSOek onartutakoa, Euskal Banka privatizatzeko urrats bat gehiago suposatzen duela, bihar berretsiko dana kutxetan izango diren asanbladetan. Neurri horretan, Euskal Herria Bildutikan proposatzen dugu Euskal Banka publiko eta soziala ezinbestekoa dakagula, Euskal Herriko uhin produktibo eta soziala eutsiko duena, eta maila horretan privatizazioari estope egin behar diogula ezinbestean planteatzen dugu. Gauden egoeran eta gauden momentuetan inoiz baino garrantzitsuagoa dalako Euskal Herrian Euskal Banka publiko sozial bat herritarren zerbitzura eta ez herritarrak ekonomiaren zerbitzura jarriko dituena. Kutxak privatizazio bidean jarri dituzte, fundazio pribatu bilakatuz. Aporra basta! Euskal Herriko ehun industrial eta sozialaren beharrikara egokituko den Euskal Banku publikoa behar dugu. Tira Euskal Banku publiko eta sozialaren alde! Kutxabank burtsara atera nahi dute, kapital pribatuari ateak parez pare irik eiz. Aporra basta! Egun pairatzen ari garen krisi sistemikoa gainditzen lagunduko digun Euskal Banku publikoa behar dugu. Tira Euskal Banku publiko eta sozialaren alde! Aurrezki kutxen kontrol soziala erabat galduko da! Herritarron kaltetan oinarritutako espekulazio ereduarekin hautsiko duen Euskal Banku publikoa behar dugu. Tira Euskal Banku publiko eta sozialaren alde! Eta etxekaleratzen gintzer, milaka etxe huts eta jendea etxetik botatzen dute. Etxekaleratzenik ez! Diru injekzioa jaso eta jendea etxetik botatzen jarraitzen dute. Etxekaleratzenik ez! Bankuak gure herrietako imobiliaria handienak dira. Eta jendea